Homo sapiens, Homo neanderthalensis, Homo heidelbergensis, Homo antecessor, Homo floresiensis, Homo erectus, Homo ergaster, Homo rudolfensis, Homo habilis, ziur bidean batzuk azu dituala. Izan ere, zer da espezie bat? Hau gure arbasoak da, zientzia pentsatzeko zail bat. Gaur ikasiko dugu, kontatzeko erak, erantzun desberdinak emango dizkigula. Zenbat gizaki espezie daude galderari erantzun ahal izateko, beste galdera bat egin beharko dugu aurretik. Izan ere, zer da espezie bat? Espeziea, izaki bizidunak sailkatzeko oinarrizko unitatea da. Definiziorik arruntena, ugaltzeko gaitasunaren arabera egiten da. Espezie berekoak dira bi izaki, elkarrekin ugaltzeko eta kume emankorrak sortzeko gai baldin badira. Kume emankorrena garrantzitsua da, badaudelako kumeak izateko gaitasuna duten, baina horiek antzuak diren kasuak. Adibidez, asto batek eta behor batek, edo zaldi batek eta azteme batek, mando bat sor dezakete, baina mandoak antzuak dira. Berdina gertatzen da zirkuan ikusi zitezkeen ligreekin, leoi ar eta tigre eme bat elkartzeagatik sortua. Ugaltzeko gaitasun hori nabarmen zailtzen da ugalketa asexuala duten izakietan. Elkarrekin hibrido asko sortzen dituzten landaretan edo geneak trukatzen dituzten bakterioen artean. Eta mugak zehaztea beti ez da erreza. Adibidez, elkarren ondoan bizi diren bi populazioen artean ugalketa gerta daiteke. Eta ondokoak haren ondokoarekin, baina urrundu hala ugaltzeko gaitasuna desagertzen da. Ikusi genuenez, gizaki anatomikoki modernoan neandertalekin aurkitu zenean, eurekin nahaztu zen. Horrela, neandertalak beste espezie bat ote ziren eztabaida iturri da ze. Nola dakigu bi espezie fosil elkarrekin ugalote daitezkeen? Fosiletan batez ere morfologiari begiratzen diogu. Hau da, hezur horiek duten formari. Eta itxura hori, evoluzioaren bidez alda daitekenez, espezie berean ere hasierako eta amaierako formak desberdinak izango dira. Euren artean dagoena, ezagutuko ez bagenu, bi espezie gisa sailkatuko genituzke hasierakoa eta amaierakoa. Nola erabakitzen dugu orduan? Fosil bat beste espezie batekoa ote den. Zientzialariak bi taldetan banatu ohi dira. Splitterrak eta lumperrak. Splitterrek alik eta kategoria gehien egiteko nahi izaten dute. Edozein diferentzia txiki hartuz espezie berri bat, gara historiko bat edo mugimendu literario bat izendatzeko. Lumperrek ordea alik eta zatiketa gutxien egiteko joera dute. Espezie baten barruan banako gehiago sartuz. Nortu arrazoia? Beno, inork ere ez, bi aukerak dira zilegi. Erabakia ondo justifikatzen bada. Espeziak ez dira egun batetik bestera aldatzen. Kreazionistek maiz esaten ditute ez dela ikusi tximinorik gizaki bat erditzen. Eta arrazoia dute, hori ez du inork ere proposatu. Evoluzioa aldaketa txikiekin osatu ohi da. Belaunaldi metatzen direnak, eta maiz periferian bizi den populazio isolatu txikietan ematen direnak. Guk ezberdintzat jo ditzakegun bi espeziek. Tarte luze batez, kumeak izan ditzakete elkarrekin. Gogoan izan, neandertalen genoma zatiak ditugula gure barnean. Lumperrek hori erabiliko dute esateko, ez direla egonaldi berean gizaki espezie asko, baizik eta erdibideko talde handi bat, gutxinaka aldatzen joan zena. Eta guk, noizbehinka aurkitzen ditugun ezurrekin sortzen ditugula espezie aniztasun hori. Lumperrek esango dute gure arbasoa Homo erectus izan zela. Eta horren aurrekoa, Homo habilis. Edo akaso, espezie berbera zirela ere. Splitterrek erantzungo dute zuhaitza askoz konplexuagoa dela esanez, eta gaur egun espezie bakarra egoteak ez duela esan nahi, iraganean ere horrela zenik. Splitterrek kontrakoa egingo dute. Diferentzia txiki horiekin defendatuko dute Homo ergaster izaneko espeziea. Lumperrek ordea, Homo erectusek Afrikan duen izena dela erantzungo diete. Ataporkako arduradunek esango dute Homo antecessor dela neandertalen eta gizaki modernoen arteko arbaso komuna. Baina beste egile batzuek esango dute Homo antecessor eta Homo heidelbergensis gauza berbera direla. Edo kontrakoa, bi direla, baina Homo heidelbergensis dela gure eta neandertalen arteko arbaso komuna. Fosil bat espezie bati esleitzeko moduak normalean ezaugarri anatomikoak dira. Ugaztunen artean maiz hortza ginen formari begiratzen zaio. Gure kasuan, aurreko atalean aipatu genuen bezala, buruzurraren forma eta garunaren tamaina izaten dira irizpide ohikoak. Gaur egun, gizaki espezie bakarra dago. Eta horregatik zaila egiten zaigu pentsatzea nola izan daiteke mundua beste giza espezie batekin. Eta oraindik zailagoa egiten zaigu muga atzerantz jartzea. Izan ere,
Homo guztiak hartuko genituzke gizakitzat, eta zer egiten dugu aldi berean bizi ziren eta Australopithekusen barnean sartzen ditugun beste batzuekin? Nori galdetzen diozun arabera, zuhaitz oso adarkatu bat eskainiko dizu. Eta etengabe nahazten joan den sare moduko bat. Eta zu zer zara? Splitter ala lumper. Hau gure arbasoak da, eta ikusgelan zaude. Gustatu bazaizu, arpidetu eta eman like. Hurren arte!